Soinu ipuina. Hasi aurretik, jarraibide batzuk. Horrelako irudi bat agertzen den bakoitzean, dagokion soinua egingo edo sortuko dugu. Adibidez, zaldi agertzen denean, edalontziekin kolpetxoak. Zu agertzen denean, papertxoak zimurtu. Presaudete, aurrera! Bazen behin indioen tribu bat. Asko gustatzen zitzaien basoan zehar espedizioan ibiltzea. Goiz batean, haietako bat eguzki irten aurretik altzatu zen. Eta bere zaldia bidaiatzeko prestatu zuen. Basoa ez zegoen oso urruti, baina funtsezko edozein gauza eramatear beharrezkoa zen. Adibidez, sua pizteko pospoluak, ura edateko edaluntzi bat, edo edozein zuge harrapatzeko makila bat. Hortik agertu nahi izanez gero. Eta nola astu bere lagun mina? Beti prest abentura berri bat hasteko. Indioa bere zaldi gainean trosta egin zuen, gero eta arinago basora heldu arte. Adartzoak bilatu eta sua piztu zuen, berotzeko eta jateko. Suaren gainean lapiko bat jarri zuen, te bat egiteko. Txakurra lotan zegoen, zaldia berriz itzalean jaten. Ez zirudien zugerik gertu zegoenik. Eta bapatean, ipuina maitzen animatuko zara?